Bai, egunon, ez da erreza hemen berbaitxea, isen bat ikusitxa horretik egon dienak erakutsi da ben maila, baina, bueno, gu irakatega batzuk bestik ez ga eta saiatuko ga gure ikastetxean itxen duna azaltzen. Ni San Martin Agirre herri eskolatik nator, Bergaratik. Bergaran populazioa isa 167 euskalduna da. 116 isa euskalduna eta 115 erdelduna. UEMA barruan gare eta erabilera 2010ko datutan kalian 144 da eta etxian 140koa. Gure ikastetxea haurreskuntza eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoa da, bi linea dauzko, maila batzutan 2, beste batzutan 3, eta 525 ikasle gutxi gora bera. Ereduko ikastetxea, eta 1987tik Ulibarri barruan gare. Eskolako egoera soziolinguistikoa ikasleriaren isa erdisa euskalduna izanik, erabilera ez dagokeneko ginukien bezain zabala. Ezagutza ziurtatuta dago, baina gero erabilera jaisten da, aterrixan gertatzen danan antzera. Hizkuntza normalkuntza programarekitzen joateko oinarrixak finkatuta dauzko ikastetxean, hau da antolaketarako erabakixak eta hartuta dare, harremanak eta euskera esateko bermia zaintzen da, eskolako maila desberdinetako irakasleak informazioa jaso eta iradokizunak luzatzeko aukeria dauk, eta abar, eta abar. Orduan, guk nola bizi izan duen Ulibarri proiektua gure eskola, nik uste dut, azango nuke, azkenengo urtetan gure bilakaeria neko nabarmena izan dela. Alegin juga, beti euskararen erabilera sustatzeko hainbat ekintza bideratzen, baina ekintza soltiak izan die. Eta ikusi dugu horrekin ez dela nekua. Gure ikasleak ikasten dabe, ezagutzen dabe euskera, ikasketak euskeraz itxen dituzte, baina azkenean eren harreman hizkuntza bihurtzen da kasu askotan gaztelera. Orduan, konturatu gaun arte indako geixena, gelditzu dela partxeo baten, ez? Orduan, hausnarketa baten ondoren, eta gaitasunen inguruan kurrikulunak nabaritzen dena gure hainaz, dela urte pare bat, klaustruak onartu zeban zuzendaritzak aurkeztutako hezkuntza proiektu globala. Proiektu global honetan, adierazten da, San Martin Agirre eskolak, gure aurrak 21. mende honetako gizarte konplejuan bizial izateko, izan lehizken gaitasunak eta trebetasunak garatzea dela helburua, eta hori lotuta gaur egun daukun errealidade kultura artekotasunaren errealitatearekin lotuta. Jarrera aktibo erakutsiz eta euskalduna izanik nola ez euskaraz bizi nahi dugula. Beraz, eskolako hezkuntza proiektua, eskolako jardueraren oinarria izanez, ezinbestekoa iruditzen jaku, Ulibarri proiektuak gure hezkuntza proiektu global honetan txertatzea. Eta oinarte, esan dut 1987 garela, orduan guk ez 15, guk 14 urte betetzen dugu, baina urratsa asko eman ditugu. Eta urratxonen artean, ohikoak egongo die, Ulibarri berak eskaintzen daben tresnak erabiltzen ditugu, ikasturteko plangintzak, diagnostikoak, nolega dialdixak, barnetegixak, mintzagramak. Baina azken urtetan beste hainbat gaibe maigailenatu ditugu eta landu ditugu. Eta horren artean, egoleizke euskalkixa lanketa, patioko jolasak, nausixak etxikisekin eitzen dituzten ekintzak, hizkuntza tratara bateratua, kurrikulura, metodologia, ikasketa kooperatiboan oinarritutako metodologia, ikaten erabilera, ahoskotasuna, eta honekin hau guztia borobiltzeko euskararen erabileraren inguruko formazio edo gogoeta saioak. Ontxe bertan inakik aipatu da bena, gogoeta saioa horrek oso garrantzitsua die, bai? Orduan, gogoeta desberdinak ditugu, euskararen erabileran zer eragiten daben, irakasleriaren jarrera zin izan behar da ikasleak gaztelera erabiltzen da benean, eta hainbat gai landu ditugu. Orduan, oinarte emondako pauso guzti honek markatzen da bezala betxe Ulibarri proiektuan bilakaera. Eta eruan gaitxue, esan duten hezkuntza proiektu global honetan txertatzera.
Eta hor, adibide bat jarri nahiko neuke, adibidez, urtero itxinan plangintza honek momentu enten daukan erabilera ero funtzioa, ez? Beti izan dugu, 14 urte daro jau plangintza hau eitzen, baina nire sentsazioa da, askotan gelditzen dela eitzen dugu plangintza, lan handixatzen dugu plangintza eitzen, baina bukatzen dabela askotan kajoian, ero ez doula geixegi papeleu bezala ero gelditzen dela. Eta orduan gure asmoa da, edo horretan txaiekera horretan gabiz behintzat, ikasturteko plangintza hau mamentzen dugu asko, proposamenak itzen ditugu, ziklotara eroaten da, bueltan dator, eta horrekin lotuta bai, nahi duna da, gelako errealitateakin lotzia. Ez taila izan, lehen esan duten bezala, ekintza solte batzuk itzen ditugu euskararen erabilera sustatzeko, baina hor galditzen die. Ez guk nahi du benetan gelako errealitatea horrekin lotuta egotia. Horre etxik gure plangintza agertzen die hezkuntza proiektuko hainbat elementu, bai, metodologia, kurrikuluna, elkarbizitza, ikatiak, lerro estrategikoak eta hainbat gauza. Eta beste gauza bat bai, ikusten dugu gero plangintza hori presente izatea oso garrantzitsua dela. Beti gure hizkuntza taldeko bileretan eta bai irakasleak eukitzen den koordinazio bileretan presente izatea jakitzeko benetan zer dan programatu duguna urte horretarako.